Danok daigula, jaialdi honetan, zorion betea gure etxeetan, bakeak daitela gizalegeetan, grazi ugariak beti gure bihotzetan. Ding-dong-dang, ding-dong-dang, gabonak dira, ziztua da danborra, danoz jantzera. Hey! Ding-dong-dang, ding-dong-dang, gabonak dira, ziztua da danborra, danoz jantzera. Izar eder bat zeruan dago, hiru erregeak urrunetik datoz. Izar eder bat zeruan dago, hiru erregeak urrunetik datoz. Ding-dong-dang, ding-dong-dang, gabonak dira, ziztua da danborra, danoz jantzera. Hey! Ding-dong-dang, ding-dong-dang, gabonak dira, ziztua da danborra, danoz jantzera. Ding-dong-dang, ding-dong-dang, gabonak dira, ziztua da danborra, danoz jantzera. Hey! Ding-dong-dang, ding-dong-dang, gabonak dira, ziztua da danborra, danoz jantzera. Gabonak dira zeta, igirizuak dira, geuk ere ikusi gaigu, jaionan infantira. Agur Maria, Jesus Maria, agur Maria, amen, amen, Lehengo bonaria, gaztotzu biren gainira, jarioak Jesus zuke, abereen ardia. Agur Maria, Jesus Maria, agur Maria, amen, amen, Oiarrak egin zauen, Belenian guguruku, aita semeak ere, onunetik iku. Agur Maria, Jesus Maria. Egunon, Bermio, izartu zarieia, amabizek eta laurden atiez, apurtxu bet berandutxua basiko gara gaurko zuzenekue, baina, bueno, hemen gauz, eskara astu zuetaz. Gaur neu egongo nahi, Iker González Libano, eta, bueno, ia zer kontaten dauen. Ondo dakizuen moduen, Gabon azoka Bermiotarra ospatuko da asteburu honetan Bermioko hartza frontoien, gaur eta bizar hartien,
Eta, bueno, ia non topaten badu elkarrizketatxu mamitxu beteitzeko. Apurtxu baten egongo gara hemen zuzenien, gogoratu YouTubeen ikusgai dauela, Itxuki irratia zuzenean kanaletik, eta bestela, itxuki.eus webunetik, eta 107.0 FM bidez, altzuie jarraitzu gaurko zuzenekue. Zer esanik ez, aurtengo edizinue potente datorrela, Gabon Azoka Bermiotarra, hain zuzen 20 postu inguru dauzelakon, eta gonbidatuten du gentiri etorteko, eta etorri ezin danari, entzuteko eta ikusteko geure retransmisinue, gure zuzenekue, hain zuzen be. Galdera batzuk dakotez pentsata, eta, zeu entzako aldi ez esan. Bai elkarrizketantu entzako, eta bai zeu entzako. Zer dako zuie pentsata erostie Gabon Azoka Bermiotar honetan? Hori da lehengoko galderie. Juen pentsaten. Igual etxien zauzion dinu etorri barik, atzaldien igual etorko esari edo, apurbe berandu hau edo bizar, da, juen pentsaten. Hemen badakizuie, danatarikoe dau, buelta batzu bete emondot, hasi baino harin hau, eta benetan, oso anitza dala, azoka hau. Zer dako zu fitxeta ja, aurretik. Igual dendaren baten ikusi zu Bermion da dino zu hau, erosingote Gabon Azoka Bermiotarran. Eta gero ja haulan apurbete orokortute ze asmo dako zu, ze proposito dako zu datorren urterako, 2026-rako. Akor da, Olentzero eta Mari Domingilat ezterdako zela gugaz, makizuie ja benduen gauz, laster Gabonatan sartungo gara, ja Gabonotan gauz. Eta Olentzero eta Mari Domingiri gutunek itxitzeko postontzize badauela, horretaz gain puzgarrizek bai ongo diez, eta badauz ja, hemen, hartza frontoien. Horretaz gain, gastronomiarako gunie ongo da, gune asko dauz, egiz esan, daku azokie, senatokize, gaztetxuen gunie, gastronomi gunie, kanpuen karpatxu edaku, eta, zoze piketeko. Eta, horti bai pasa, ez aztu, ona pasatu ziren, frontoitik pasaten pasarien, gastronomia gunetik bai pasa. Asteburu honetan erakusketak, janarize, kontzertuek, azalpenak, eta jarra ikusten dotamen geure albuen, eta Gabon giru egongo da, egiz esan. Eta zelan ez gube, hemen egongo gara zuzenien, eta alaster nonor urbilduten badan. Bitartien, musikie apurbeti minu, haulan, fondu gotik ja entzuten ongo zari Gabon giruko musiketxu edala bebai, apurbetez, ritmoek eta holan, tiri, eta ia zelan ikusten zuien be. Iker González Biban onai, gure bazuien zozer komunike zeurantzun erantzun, eta badakizuie bide ofizialatatik. Animo, erdu, anime, konekta edo erdu. Amaren posatzen ginen.
Hemendik hanberena, geuk adoratu behar gendula, Jesus maizuan elena. Bueno, hemen daku lehengoko bizitie, gaurkue, zuzen honetakue, eta, pasio emongo txat berari, berak beran buru aurkeztuteko, seguru ni paino beto ingo dauelata. Eskerrik asko etorti gaitxik. Zeueri. Ia, nahi bapea bile, berbaitzen, miren toja nahi, Bermeoko dendari nahi, zetuten, ia, hemen gauz Bermeoko dendak, apurbete ambienti emoteko herrizeri, da gure produktu bie ikusteko. Dauda nataikue, nik ekardot, enbede elektrodomestikuek, ekardotaz atletikeko gauzek, boltsatxuek, karterak, danataikue. Hori da, mendako miren toja, gure lehenengoko elkarrezketatu, eta, lehen zeure postotik bebai hueltatxuen mondu, eta, bariedadia dako zu, ez da, danataikue. Bai. Gauze anitxetauz, eta atletikekuek, bebai, zazu moduen. Eta, posik zauz aurten behamen egotie gaitzik. Bai. Seinale hona da. Seinale hona da. Gudu, ia, hau manteniten badan, da moten batzagun geure asokiri izena, eta urtero ia, eta jente gizau etorten badan. Haulan bermi hori, moten txagun. Bilerdan... Hori da. Jenti etorti hona da, herrire. Ja urte bat txuti ez eitzen dana, ez laugarrena? Ez, hirugarrena. Hori da, hirugarrena. Bigarrena da, Berton frontoien zetako asikeratan lameran intzun, egualdizek emondozku, Amen hobeto. Amen askoz bedo, bai. Danontzako. Bai. Eta, ikusten du bai, urterik urtera, gauzeko betuten duzela, eskaintzi ebe anitxau edala, gastronomia gunea esan du moduen daku, umientzako guni ebe bai, amendako makillaji eta hierra be bai, eta olentxero eta madi domingiri gutunek itxitzeko postontziz ebe bai, ez aztu, ametik pasaten bazarien, laster dakuz eta zuzo zer, miren, zoze pentsan zu erosti edo, zozer dako zu pitzeta edo. Erosi zu ja? Ahi bala, letxe. Alako erosketin jo, hau txamarratxuen. Beitu. Bai, Monika nien. Beitu, ondo oso garrantzitsue da, Bermion erosti eta, hori da azkenian helburu ez, Bermioko komertzizueri eta, negozizueri, babes bat motie, ganera gabonatan, aitzaki ezin hobie da, eta beharrezkue bebai komertzizuetarako, ezta? Hauri de, zetako komertzizu, horriko komertzizu gero eta penaz hau gauz. Zarratuten dauz dendak eta, ia. Bai, egoerie azken urtietako ez da oso na, ez? Asko erosten da, Amazonen, da, horretan plataformatan, da hori mina asko itzen dozku. Bai, multinazionalan eragine asko notaten da, ez? Hauride. Eta horregaitzi da beharrezko lako proiektu eta aurrera matia, Gabon Azoka Bermiotarra, ez? Eta, nik azken bi galdera ingo txutez. Vale. Eta gero, zuke profesor segure bazen proposatu ero, zabalik hau danatara, zu tranquilego, namen, tranquilen hau, etako nahi bape, super ondo zauzitzen, miren, super ondo zauzitzen, hau zutan bakarrik hau zamen, ez daukitu, begizau begire, entzuten ez ebez, así que tranquil. Ia, datorren urtera begire, ze asmo edo proposito dako zu, bai pertsonal eta bai negozizon moduen, 2026 begire. Ia, ez dakit... Pentsazu, edo niño ez dukin pentsata. Bai, usango lekidot igual denda gehiago animetie hauna etorten. Ia, gehiago bat txiko, hamen lalterrez eitzeko danon arte, da, hori, zemat eta gehiago, hobeto. Jente gehiago etorko da ikusten. Saretxe hori oso garrantzitsu da, ez da, sare bat sortzie, badau ja, Berton elkartia dago adibidez. Ez? Eta horrepe eragine dako azkenien. Ahi ez da, Bertonera badatu zen, zetako ondino komertzizo asko faltaten diez, da, zemat eta gehiago batuten bagari zen, hobeto, Bertonera etorri. Da, alkarregaz, danatarako intzar gehiago ingu.
Hori da, komunitate bat egin, zaretxi Ahí oso está. garrantzitsua da, euskarrietan bito desberdinetan, eta hemen bai, zelan ez. Eta zuk pentsazu gutu nehin zu, ondino ez, Olentzero eta Mari Domingiri, zer eskatuko txazu? Zoz ere dako zuelan pentsata edo zara opari Osasune zaria? da bakie danon arte. Hori da. Ez dau deretxorik munduen Aha. zer pasaten dan. Bai, mundu egerraz beteta daku, eta... Bai, bakie. Da geure Txarkeri. hartin be bai, ez? Eta koaskanien Bai. hasten da geure hartien, da hori itzen da, Bai, noperatik Ahí hasitxe, está, noperakitik hasitxe. ez? Hauri den. Zure Hauri den. etxetik, Ahí pertsonalki, está. etxien, familian... Geure hartien, auzuen, hori, eta gero- alpadan, berba egin, konpondu gauzek. Hauri da printzipalena. Eta gero, Aha. osasune, Hori ezinbestekue be bai. Eso, printzipalena hori. Eskerrik asko miren zeueri. ona urbilduti egaitzik. Bai. Eta, espero dugu asteburu politz bet pasatie, Ia. hotxa bestu pasako, ze gaur egiz Ez, esan temperature ez. ona daku, igual dize, igual ezen beste. Humedadetxu asmaten damen Bai, frontoien. geldik egon da, ondo. Bai, egun diez urte txarra hauek. Azikeratako urti esan da penasa. Gaur preparata etorri gara, da bitu, gaur Bai. batzuri txamarra sobran dakuz. Ahí está. Eskerrik asko miren. Zeueri, eskerrak. Agur, bai. Zeru goietan
zaio da, ume bihurturik. Jesus negarrez dago, negarrez zergaitik, maite ez da belako, gizonak oraindik, maite ez da belako, gizonak oraindik. Bueno, hemen jarraitzuten du, zuzenien, esan txutien moduen YouTubeen gauz, Itxuki Irratia zuzenean, gu ikusteko animeten basarien, aur gauz, gero 106.0 FM bitartez bebai, eta itxuki.es webunetik, entzun alzuie, Gabon Azoka Bermiotar honetarako prestatu duen, zuzeneko marabilloso, hau, Itxuki Irratia zuzenean, ni Iker González Libano nahi, eguerdiko ordu batak emoteko gitxi falta diez, eta baguez bigarren elkarrizketatu egaz, eta, ia zer kontanten dozkun. Esan txutien moduen, aurreko eribe bardina esan txat, gaur saiatuko nahi protagonistek eurek esate, ni ez. Ni nahi protagoniste, ni aurkezlien nahi, eta así que aurrekoen egin joten moduen, berari emongo txate abotsa, berak aurkeztuteko beran buru eta beran proiektue. Nina jeneritz, dantorre hankatxo txakurri lependeitik, da nik itzen dut, da txakurrek orraztu, garbitzu, da politxo ipini. Mazkena euren osasune gaitzik, da dana. Da bebaidako dendie, handitzu bet, dakote jatekuek, pentsuek, dakotez gozokizek, bebaidakotez jostaiuek, un poquito de todo, esaten dana. Dana taikue, ez da? Ahí está. Ongi etorri Itxuki Irratiara, egonda zauz estudizuen, así que ya seguru, ez tuko zuiela, nordan, eneritz, hankatxotik, eta, egonda dau, gaur nobedadiak az dator. Bai. Se komenta doztia hemen mikrofono atzetik, nik ez dut jakin, gaur nahi etorri preparata, gaur zuzeneku da hola nabete espres. Esan doztie, sari bateregaz datorrela azoka honetara, ze kanpuen egonda, Portugalen hain zuzen, eta basoari ekazetorri debera kontakozkuia. Bai, justo, berarik erriri zantzatelez, nien haien egon reuninuen azokari buruzkue. Egon nahi, esan zulez, Portugalen, da intzat, kampeon joven. Neure txakur gaztieri, jeikeri intzat. Urte bat eta erdigaz, intzat, kampeon joven de Portugal. Ostra, de belleza. Bai. Eta zelan da hori esperientzi ze? Superpolitxe da. Politxe, bai. Ze, azkanien zuez erakusten zeure lana, zelan ikusten zuk zeure txakurre, ze, karo, mundu desberdine da, txakurrako txak berane strukturidako, berane morfologizie, da zukin bizu, beran, esatirez, karentzizek tapa, da beran birtu di, asko eragin du, ikusteko zelan da itzen txuie behitu ebaikerie, berak itzen batzun kasu, bera txakurre fuerte badauen, ez da, ostras, eta lehengo kampeon joven. Bai. Zarize erundau etxera. Bai. Ez da makala, Bai, superposi. Bera lehenengoko kampeonatu, da irabazi. Bai, Portugalen. Espero duelan jarraitzuti. Bai, da justo Espainien bigarren gratu garar. Ostras, behitu, ize hor, Ize, pero bai. Bueno, ez da señale txarra, Bai, superposik. Bai. Superposik, ez da? Bai. Eta hemen alkartu gara, beste urte batez, 3. dala esan dozte itxiartojak. Eta, aurten zer dakazu, zeure lehengoko urtia da? Ez, 3. bebai. 3. bebai? Bai. Ni honai lehengoko urtien, kokintzuninko eguraldi txarrak, ze kanpo nintzen du lehengoko bidarrez. Lameran, ez da? Lameran, da zelako horize, kaizie, kera aquello, karpak eta mobi duten, Dan usan garan geube bai. Dan txakurrekaz, furgonetan, super ondo. Da orain, Dani, pentsatu tobio dala. Bai, ez? Urterik urtera, betuten duen proiektue bera, bai, ez? Eso es. Mazkena eguraldi zegaitxik, Bai, hemen hobeto gauz, altza frontoien gauz, karpatxue bai daku, esan zutien
Bueno, nintzungo nahi errepikatuten, Intxabli eta puzgarriz eta uzbe bai, umientzako, olentxero eta Mari Domingi gutune gure batza zuen emon, bai, daku hemen aukerie, eta zelan ez, Bermioko komertzizuri, zuen babesa eta indarra emoteko, garai honetan. Ze, ez diez garai honak herriko komertzizuentarako, ez da? Ez. Zuek ere nabarituten zui, ez da? Bai. Hori presinue, plataforma handiz eta diktatorrenak eta... Asko asmaten da, asko asmaten da. Ni, sobre todo, dendan intentaten dute karti gauzek ezin zizena interneten topa, holan atraiduteko jenti bai dendara, dinzo jo, hori hamen aldotero interneten ez tozti karten, eta... Bueno, gatxada, hau nazi... Gatxada, gogorra, gero eta plataforma gizau da, gero eta jente gehiago saluten da interneten, da gatxada. Gatxada tortie dendara jentie. Zer aldu topa zure postuen asteburu honetan? Nire postuen alzui topa, gehizen bat jostaiuk eta gozokizek, hori bai. Kroatzanak ikusi dute, txakurrentzako. Bai, dadako zuzue roskille moduen, gero pizza txikitzuek, bai. Ostras, bitu kuriosidade moduen, behitu, ondo da. Bai, bai dako zue boltza txikitzuek, en plan pakizatiles, gozoki batzuk azaur danapet parata, azuioki hori jostaiupe bai, pelukeri zentzako bai, horrazizek, txampu, perfumes, horretan ape bai bakotez, bai. Joi. Bai. Bueno, ez galdu aukerie, horre gauzek, Bermion baino beto inon bezen, topateko, dinot, eta nera, asteburu honetan, ez dago eskuseriz, eta danak gauz hemen, 21 postu kontadotez lehen, hartza frontoien. Nahiko torgara, bai, nahiko. Ikusten zu gero, pasan urti baino gehiago, bai, fijo. Señale ona, itzi harto jarrek esaten zauen, datorren urtera begire beran proposamena da, bai Gabon Azoka Bermiotarrera eta bai Berton elkartera, geroz eta komertzizo gehiago ikustako lekidatzola urbilduti, ez? Zuk ze proposito dako zuz datorren urtera begire, bai pertsona moduen, alda esan, eta bai zure komertzizo moduen. Jo, bitu. Komertzizo moduen, hauntzetala gitxin jote sponsor bategaz berba, da beragaz nabil lanien, ze ingote igual ampli ingot, Osake, ikusku. Ondo, osake, nobedadietatoz. Bai. Ikusten gauz. Ostras. Bai, ze normalien kanpora bebai juten nahi, enbez de kompetiduten, klasik emoten bebai, dejuten ozti Madrilera zuteko, baino lan Portugalen egon nahieniko kompetiduten, bebai, klasi emondot, bai. Horaitzi. Osa, proiektu potentie dako zuz. Bai, gauz asko dako tez pentsata, bueno, de... Etorko diaz, gitxik-gitxike... Lehen elegidu inbido nondik hasi. Ondo dago hori da, azkenien zein da, injarra zauzela eta posik editzen zuzen. Goguegaz, gogu dakot, bai. Eskerrik asko, eneri, txamen topako gariez, bueno, kamaratik ikusten zauzena gure atxien dauz, ez? Bai, justo amen atxien dauz. Justo, amen dauz, eta ganera txakurrekaz, beran txakurrekaz, Seguramente, jake nauen amen, seguramente atxaldien espadan, bizar goizien, amen ongo nahi, txakurreri koletakitzen, horraztuten, ebaitzen, gure bazuien kuriosidadi gaitxik, etorri, ikusten, tranquil, ez da barazorik. Bai, eskerrik asko, eneritz, amen egongo gara bizar goizien. Perfecto. Eta ondo ibili asteburu honetan. Bai, a ver, ia zelako... Genti bada, osake, a ver. Bai, gitxik-gitxike, animeten, ez da? A ver. Ganera, eguraldizek lagundu itxekuzku, ez da hori hotza. Pasan urtien konparata, pasan urtien, harinin bizandun zarratuz, alerta amarilla, pozer? Alda esan. Emon zandauien, da etor zandazkun udaltxaingoek, urtetuko, tal, ikual, batunin bizandun. Ia ongurtien, aguantaten baduzkin apurtxuet. Beste aukera bat emotagu eta beste gozo bat esango da. Ia aguantaten baduzkin. Eskerrik asko, eneri. Bai, zeuri. Bueno, laster voltatuko gara beste elkarrizketatu bategaz eta bitartien musikerako tartetxu bet hartungu. Hemen gauzu zenien, ez juen, laster gatoz voltan.
Carmina Laetitia devote redamus. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Deus homo factus est natura mirante, mundus renovatus est a Christo regnante. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Exequielis porta, clausa per transitur, unde lux est torta, salus invenitur. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete. Ergo nostra conscienza latiam in nostro, benedicat Domino salus Regi nostro. Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine gaudete.
Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen soineko urdin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira zure eskuei begira. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko ibai aldamenetik. Akaso ez dizut esan maite dudala bizitzak zure begietan egiten duen isla. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Galdetu esan ez geratu zalantzan zenbat maite zaitudan. Dantzan, dantzan, Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Galdetu esan ez geratu zalantzan zenbat maite zaitudan. Dantzan, dantzan, zena zenta sena da. Amets goxoak izan aldala nerekin,
soinek ordin batekin, zuk jarraitu izketan, nik musuak kopetan, zer egongo tezaren, zu amesten benetan. Eguerdiko ordu batak ja pasadazkuz, hemen jarraitzuten du nien, Gabon azoka Bermiota honetan, ja jentia zide gerota gehiago animeten, ja hartza frontoie berotuten du be, niri ja txaketi be sobrandakot, eta, bueno, hemen daku beste elkarrezketatu bet. YouTubetik zuzenien ikusten zauzienok ja ikusten zauzie, eta bestela badak izi 106.0 FM bitartez eta itxuki.es webunetik balzu jentzun, bai. Eta bestela baur bildu, hemen gauz hartza frontoien gaur eta bizar ongo da Gabon azoka Bermiotarra. Gaur 3:00 arte goizien eta gero 5:00 8:00 arratsaldez. Eta bizar, beste hainbeste. Eta esan zutien moduen, baur bildu izaskun, kidendatik, eta bueno, esan doz dakoiela martxan sosketa solidario bat oso garrantzitsue, eta bueno, badakizu itxukirratia danon abotsa beharrezko edala, danon abotsa itxukirratian, eta albadauen lagundu itxukirratia zeuen proiektuetan, ondo etorrizek eta izango zarie, así que paso mongotzat izaskuneri, eguerdion izaskun. Bale, egunon, bueno, guk idendakuek, pentsadu, sosketatu die otxaratxu batzuk. Euro bateko papeletatik bai ez da, saltzen duzen bakotxien boletuek beste otxara bat eitzen du. Hau da, ez da hain jule otxara bat eta otxara bat saltzen da, sosketatu, ez. Ja badura guz 12 otxara. Bale, orduen da, ez da huide bazirik, da produktuek, dako 60 euroko bueltako otxari da. Orden, saltzen duzenin boletotxuek,
beste otzara bat eitzen du. Orduen ja heldu gara 12. heldu garaia. Orduen hori da, beste era bat, espadu gure produktuk erosik aruetizelakon edo, beste era bat lagunduteko kidendari. Eurotxu bategaz, baina laguntzi da. Hemen dakoie postuek, geure atzien dauz, hartza frontoien zauzie bai, eta, animeten zaitzu guie etorteko eta erosteko boletu sosketa solidario honetan. Sosketatuko da, bale, 21. 21? Abendun 21. Santo Tomaseko feria. Bai, izango da, 12etako mesatan, Santa Eufemian, tranquil. Ze kanpoko kristaleran iminguz irabazliek, otsarak ez pasauzi presente, ez da pasaten ezebez, guk ordeitzen duguz, eta gero bertan egongo da informazio guztize. Oso ondo, así que anime erosi boletuek, eta ia suertie badako zuien. Abenduen 21, 12etako bueltan, sarituek. Eta bestela bota itxukire eta itxukiti esango. Bada espada, galdute badabil gabon giruen. Eta izaskun galdera pare bat. Itxiko ez da zu? Tranquil, Eta, zuta ni bakarrik hau zaben, ez da binor begizago, ez da binor bezentzuten. Gozetxuet, ze proposito, ze asmodako zu pentsazu, igual onio zu pentsa, ze onio goiz nabil galdetuten, ja gabonatan gauzelez eta ja urtie amaitxuten duelez, ze asmodo ze proposito dako zu datorren urtera begire? Pentsazu? Neuk? Bai, zu edo kolektibo moduen, edo personalki edo... Ni beti nau prest, eta beti dakot burue, bezi lagunduteko erabat. Beti nire bezitzen, beti egon da, non hori lagundu biharra, orduen beti nau, edo hauntzek kidendan, edo roi askotan sartzi nahi. Orduen, hori postasune, hori gauzi ez galtzi, ez da postasune. Eskuzabaltasune. Hori, ez da gure galdu, aldoten bitxarti, hori alde batetik. Ze pentsaten dut, gero eta jente gehiago dakule gure inguruen, behar dozko hieno. Orduen ni beti nau lagundu guri. Oso politxe izaskun. Eta zuk pertsonalki holan zozer propositorik, datorren urtera begire, tako zu igual. Ez do pentsau. Olentxero eta Mari Domingidi gutune. Zer eskatu. Hemen daku poston txitsue, gure basun, azte bunu honetan. Osasune hori lehengo gozie. Eta bakie. Bale, da bakie, bai. Eta ia danon hartien laguntzen bagaran alkar. Bai. Bai. Laguntasunen izake. Saretxie. Bai. Ze pentsatuen aspalditzen individualizazio larrei dauela. Bai. Orduen, apurtxuet lagundutie, bai. Solidaritatie, apur bat eskaz. Edo gero eguneroko bizitzan, albokuri lagundu. Ez bakarrik, edo txetarako. Barretxu bategaz igual, batxutan, nahiko da. Haupa. Edo eskerrik asko bat, egunon. Aurrek galtzen gabiz. Gabiltzez, ez da? Ni behar dos nabi izaskun. Eskerikako izaskun. Datoren urtean bertako gara eta ia munduak konponduten badun. Edo zeu badun. Hola, zozetxu, hola. Gitxik, bermion badan, bezozer konpondun badun, asko sobeto. Eskerrik asko izaskun.
Bueno, hemen jarraitzuten du zuzenien Gabon Azoka Bermiotarran, eta bueno, oingutan, guzando ekarri, beste elkarrizketatu bet, ez? Eta beran iritziz jakin zein den. Hemen daku Alai, 11 urte dakoz, eta, galdera pare bat eitzeko esantzat, eta, anime inze. Ni bakitz oso ondo defenditen dala, irrati zen, esan dozti eskolan irrati zen aurri biltzen dala berbetan, jota zu, eta, eguerdion Alai, eskerrik asko. Eguerdion. Eskerrik asko animetiarren, ez da gitzi. Hemen egonda gurasoekaz eta esantzat, animeko lekizat da, bai, venga, barru. Bueno, zu bakizu laster, Gabonetan gauzela. Asteburu honetan, Gabonetan sartuten gara. Bai. Eta, zelan ikusten zu Gabon Azoka Bermiotarrau, eitzie, olako proiektu bat eitzie? Ondo, bai, jente asko dau. Jente asko dau? Bai. Hori sinale onda da, ez? Edo ez? Bueno, frontoie bete emadan apurgetago bize. Bai, sanlei. Egualdizek lagundu injozku. Bai, se pasan urtien. Bai. Abisu zan emonda. Benetan, eurize eta hotxa, sobre todo, hemen frontoien, ez da? Bai. Hene bada. Eta, zu zer eskatuko lekitzazu, datorren urtera begire, zeu eta kanzun? Puzgarriz eta jateku edau, kontzertu ebe bai egongo da. Ba, zebez. Zebez, danetaik ja perfecto dau, ez da? Bueno, bai, oparizek. Oparizek? Bai. Holan, apurbet banatuten, egotie, nonor, oparitxuek. Be, umieri bakarrik. Umieri bakarrik, detaietxuek. Ondo dau? Bueno, gero. Antolatzailiak entzuten badauien, hor dau alairen proposamena. Eta, gauzetxu bet, ez da ikusi basun, zarreran, dau golan fotokal modu bet, eta alguen dau postontzize, Olentxero eta Mari Domingintzako. Azi zara pentsaten ia gutunen zer imingozun, zeo pari? Intzo gutunen. Intzu, ja? Bai. Eta zer, hablan, azu zere alzu adelanta? Mobile, bai, ez da uste suertiok indotena. Ez du uste, ez da? Bueno, ia zer dinoien Olentxero eta Mari Domingik. Eta noiz botako zu gutune, bota zuia edo ez ondino ez? Ez, bai, eskolarako bidin dau postontzi bet. Eta hor botako zu. Oso, ondo. Hau, Olentxero eta Mari Domingi hau ikusten edo entzuten badau zen, badakizu ja laintzako, postontzi ze, pakatu, mobile. Eta hori bakarrik? Bat? Bai, ez dako zu holan beste... Ez. Mando dau, ia mobil, eta zen mobil, pentsata dako zu edo ez? Ez, bat intxu, ez da, mobil, Ondo. Badakizu, hemen gauz... Gaur, Gabon Azoka Bermiotarra, 3 arte goizien, eta gero arratsaldien, 5 8 ongo da, eta bizar, beste hainbeste, gu gaur bakarrik egongo gara, hemen gauze gitxigora bera, bueltatxu bete moten, ia non orgizab animeten badan, eta bestela Alai ekarko ez da bere. Ez dako zu holan proposamenik irratitik botateko, holan, herrizeri bakie munduen... Baki ez dau. Baki ez dau, ez da? Datorren urtera begire zelan ikusten zu, gauzie. Txarto, edo ondo? Bueno. Konpunduko diez, gerrak eta... Ez. Ez, pellikan jarraitzuku? Bai. Bakizu hori geutik hasi bihar garala, etxetik, eta gero zabalduten juen. Bai. Hausora, bezindadien, kalien, herrizen, Euskal Herrizen, eta gero ja munduen, ez da? Ia baso zer eitzen badun. Zu saiatuko zara pertsona hobi hau esaten? Bai. Bai? Bai, saiatuko nahi, batxutan Estebanik, bakizu, batxutan, pena zibiltzen garala. Eskerrik asko Alai gugaz egotiarren amen, elkarrizketatxu hau eitzen, eta guzunerako zu etorri anime, nik etzut esango zebez, eta Iker, entzun, berbabigu dut ez ezan edo, Iker hau akorda nahi, aldote bota? Bota, zuke, atiak ikiritxe dako zuz bebai, bale? Terriko gaztieri bebai, anime itxuk irratia ara, ze gaztien ahotsa bebai budu entzun, ez da?
Oso garrantzitsua da, zuek zari etorkizune. Ezta, etorkizune izango zari, urrengoko belaunaldizek. Oso garrantzitsua da, oneri beba. Behar dan garrantzize emoti, Eskerik asko, urrengora arte. Kontatzen behin ume zirela amestu zutela itxasoaren beste aldeaz Egan egiteko ekoak bakean bizitzeko ez dute besterik nahi gaur gurekin dantzatzeko Elkarren besoen zabala
Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, enituen bukatu esaldiak. Leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, ezin bukatu esaldi bat. Leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Neuretzako tarte bat, ur jautziraino noa. Baten sortu nintzen, badazpada agurtzen naiz orain. Ezin bada ez dugu eginen, edo agian bai, edo agian bai. Sacra
Bueno, azkeningoko elkarrizketatxuegaz guez, zelan ez? Bueno, ja bostin juz, ez diez gitxi. Ezetu duz, herritar ezberdinek, komertzizo ezberdinek bebai, iritsi desberdinek, produktu desberdinek, eta orain, gustako lekidazku, holan, antolatzailetako bat ekarri, ez? Eta zelan ez, udaleko ordezkarize dana. Amendaku gugaz, amendau nigaz, YouTubetik ikusten zauzienak, ja badakizu jen ordan, porque ikusi zuia ja. Bueno, FMien eta itxuki.eus webunetik zauzien antzako, amendaku Xabi Hortuzar, zinegotxize, eta alkate hordie. Eta, ia zer kontaten dozkun, Gabon Azoka Bermiotarronen hasiera liburuz. Ondo du egauzie? Hostizeles. Bai. Ni superposinao. Ikuste badule berau Azoki konsolideten. Bai, ez da entzuten. No. Badule bera Azoki konsolideten, ikuste oin aurten erdiko kalin bezartun duz estanak eta gaur Daniel. Eta oso emoten dago como flujo txuet, kalebizetan, jente pilu ikusten dut, kampuen bebai karpan. Bueno, karpan beti onda, taberni ikusten ulekuen gu beti gu eze. Ondo hasi de gauzie. Ganera gerota jente gehiago animeten due. Igual dize lagundu ditzen da, ez da, hori hotxa frontoien sartuten dana, eta kampuen be, eguzki zeurten dazku. Eta dana, hemen argize dana, indosku salta. Hau hasi ginen hau hirugarren edizinu da, eta hasi gendun aurregaz gauzigaz, ia oitxure bihurtuten badun eta Bermiotarrak baino enbitu Gabona datoz, regalun esazoi bestin zazoi eta aldaia baku geure herriko dendak plazaratuten dizen momento bat, Gabon Azoka Bermiotarra eta oitxuri egin daigun aurra gu, akordateko ze regalo aldan erosi herrizen eta horrek zela altxone salpik herriko komertzizuri, no? Eta ikusten dut hor dauela, eta hori jenti ikusten dut pilo bat, bai nire gauzie da, ni azokak itzen genduzen nire dendiegaz, oten ziren azokak de mucha venta esangu, eta azokak de Mirandona. Eta adibidez guk daku azoka bat Bermion, San Martin azokie, oso potentie da benta aldetik. Eta Euskal Herriko produktore askok eta askok dauie etorriz, datozen bakotzin dana saltzin dauie. Eta niri gustako lekidaz, huri, no? Bihurtutie leko batez bakarrik kuriosia itxik behitut dana, sino que, bueno, gure herriko komertzizuek itzen dauie esfortzu bet, hau preparateko, onako produktu ekarteko, hau amen egotie, hau egin noperan dendi itxitxe eta posto batan, eta esfortzu batan. Asteburu zue, eta ordo asko. Eta eurepe inbertiten dauie, puzgarrizek ekarri umien gauze honak erakarteko bestie. Eta ia hori rentable urtetie, no eureri, hauri guztako lekiazku guri udaletik. Bueno, gitxik-gitxike badue, nik uste dut, ja urtean, Gabon Azoka Bermiotarra, bai, hau frontoien, ez dakiz zer badakiz non, eta esaten duzun moduen, urte do, hobekuntzakaz. Artxa frontoien gauz, puzgarriz etauz, gastronomia gunie dau, gune desberdin etauz, kontzertu egongo da. Gaur, 3 arte dauza balik, eta arratsaldez, 5 sortziretara, eta bizar, beste, hainbeste, azike urbildu, ze azkenien, bidauie pertoko komertzizuek be, ez? Indarrau eta babesau eta sakakadatxu hau, garai honetan, eta Gabon giruen, gazera. Ibitu. Guk beti kanpaina bat atabiden bakotxin dinozu, zelan atako zu, zelan tal, eta oin intzu aprobadie, ez da itxikuzko bazen duen, aterkin urdin batzuk, Bermioko udalanak eta, komertzizuen erosikera, emoten txuien aterkin beta, eta imintxau badazpada izena horreri, kanpainieri, ze etorten izan asku, situazio nahiko kotidianuek. Adibidez guk txien beti izan dan, ez dakizunien zer pasako dan gero, ze gualdi ingo dauen edo tal, Bermiotarrak behitut izan dauen, edo soiubera, lainu bat horren dinozu,
ba espada jakierungot, no? Eta aterkine, guzandu aterkine emon, eta esaten genuen, aterkine bai, esaten zen, zein goda gero, bada espada aterkine erungot, no? Eta simil bet guzandu egin, herriko komertxizu egaz, esateko, igual batxutan zauz interneten ikusten, olako produkto bat, €4 merkiau dana. Gero ez dakozune inongo garantirik eta ez dakozune norazo, zeuze pasaten bada, no? Edo espadutxun ondo. Bai, dienzu, ze itxitzen du? Kanpoen, norri itxitzen du ezkeitxe? Zelan gelditzuten da gure herriko komertxizue? Zen duen bitu, ba espada bertonerosi. Bai, eta bertonerosi. No, eta ba espada, hau izan duen, ba espada, porque danak erosko alekidu internetetik, danak ingo alekidu ez da izer, zelan gelditzuko aleki asku herrize, guztako aleki asku lotuko dazkun herrize, ba, segurunik ez, así que ba espada erosi daigun berton eta ia hemen ekosistema saludable bat hitxe badu. Eta oso politxe da esan zune, eta orain pertsonalki gutxu galdetu, zeia urtia maitzuten daku, gabon giruen gauz, Olentxero eta Mari Domingiren gutuneia suposatzen dut azizara laitzen, bai datorren urtera begire ze proposamen dako zuz pertsonalki. Imizu, edo igual ezara hasi pentsaten, ondino. Bakizu, ja orain jazten gara, datorren urtean, igual gimnasizora gudotasi, eta bueno, batxuko dauz. Bitu, olako gauzek. Auri zanzu. Olako gauzek. Auri zanzu, ze bitu. Ni kirol zino gotzitzeko nahi eta nahiko txarto daruet, nire biziko etapa bakarra, kirol zino gotzitzen nahiena, nire biziko etapa bakarra da, kirol gitzien eitzen nagoena. Ez dako denboraik, da como, eta kirola da gauze bat, como beti rutine moduro kintzotena, eta itxitzen zunin gero eta gizau kostaten da, no? Eta hori. Hori egizea da. Eta ez da gure pasa, hau entrevisti izan barik, lehen esan zutena, asko guzta da, zelako promo intxasuien asokieri, benetan, makina bat zara. Kerik asko. Ez duten zetuten zen zure faceta hori. Bueno, nire atxetik lantalde handiz dau, Bai, bueno, arpize monkeran, zelan montxasun asko guztaz da eskerrik asko. Seiatu gara hemen, eta bueno, esan zuten moduen, Toja, Eneritz, Izaskun, ameti pasadaskuz, dendari desberdinek, herritarra bebai, ez? Bueno, gaztetxueri betartei montxagu jakitzeko, ez? Eta, ondo pasa asteburu hau, ondo pasa gamonak, eta gaurko berbiegaz bukatuko gaurko zuzenekue, ondoin, bai? Ondoin, ezetuku ia zelan duen ondoin, zereri buruz duen, edo gaurko berbie, bermiotarra sartungo dazku, zeure ostien, eta horregaz, emongo txagu zuzenekueri, amaieri, Ondoin, gero jakingo zuzeitzik, ondoin. Eskerrik asko. Eta etxien zauzion hori, badakizu, eundap6.0 FM, itxuki.eus webunetik, eta bestela ikusi gure bazuen, YouTubera sartun, itxuki irratia zuzenean kanalera, eta bestela anime, eta erdu, hemen, azkeningoko oparizek, azkeningoko gauzetxuek erosten.
Bueno, esan txutien moduen, heldu da zuzeneko ni bukaeri emoteko momentue, eta zelan ez? Ja, hasi da. Zelan ez, etxago, eingo tarte txuet, geure Bermio tarrari. Lehen adelantat txutie, aurreratu txutie, ondoein, ia Iban. Eguerdion, den lehen gota behin. Eguerdion, bai. Hemen gauze beste behin. Azkeningoko biderra jaizetan esan da. Bai, tioskuen, ezta? Tioskuen. Edo tieskuen, edo danalakuen. Erabilitzen dote. Horretan ari, bakizu tioskue. Zino ikusi zuzeneko eta han ikusko zuen eure trabie. Bueno, Iban, ondoin. Zer dinozu ondoin eriburuz? Ja, ondoin, zelan da, urte barrize ospatuteko, ezta? Bai. Pentsaen dut, neritxik esan doztela, edo esan doztela, hobeto esan da, neritxe itxukiko beste artiste bat. Neritxe legoienekue, segura, beramumak esan da, beramuma difunti oingi txilze, da bentsetamentik dolu minek, legoienekueri, beste legoi batzuk eatzen diz, orduan segura posaren jungo esan dela. Eta pentsat, bera nortit datorrela. Bai? Berak esan da. Ostras. Nik neuk, esto jakin, edo enagoen jakitxizan. Eta, berak etxitxartun du iztek izen. Erretut espan hauen, eta hor dako beste berbatxuet. Lasteraziko gara... Bai. Lasteraziko gara esaten, ez? Ondoin. Ontsak aporretxata hemen gauzela. Maduro leze gabonak hortik ospatuten. Eze hain goiz. Betxet horrek urrizin hasi zila edo, ez dakinik horrek... Bai, eskuz ona da. Aitzaki ona da, ezta? Bai. Guzatu hain joteia. Bai, adiban hauen, bai. Eta pasen zebez, Zematata gazti hau, garbiz hau dako zui euskeri, bai, hori egitzera. Keupe, ez duitzen geure atxitxe amumales berba. Bai. Hori beste salto bentset, txubeta. zamoldik eta berbak baguzen berreskuratuten, zeu zer da irezten duen ezta? Bai. Eta nik uste dute transmisinue begarrantzizue esan Mikola leki dela. Bai. Hortako hau ezta? Txukin barriro martxan. Hori da. Zare sozelatan. Eta ganera Bermiotarra moduko proiektuekaz. Bai. Eta, aldun danatan sartungu, gaurkoen moduen, gaurko itxegaz, ondoein. Eta, orain bai, listo, pasada Iban, zozek gehiago guzu esan? Bai, ia, zer erosko zui hemen gabonatako azokan, ia. Zerako zui pentsata erosteko? Egiz esan, 3 edo 4 buelta mondotez, bai edo ni ez dut erabaki. Egiz esan, nik uste nire txakurrentzako bai erosiko txatelamen. Dalmatientzako erosko txate. Atutxan kaiserentzako aldako zez erosibiko da. Aginetako zarruk enduteko, ezta? Bai, ondo etorriko da, ganera gabonatan bakizu. Igual ez dakitzena jaguiek edo txakurrek erelko dauen, edo neuk. Edo zeuk, da esan. Bai, hauntxeke, amaitxuten du nien zuzeneku eta batuten du nien dana, ikuskotia zer erosi eta bueltatxuet. Azkanin, igual zer guzu erosi, erosten zu danon bizera traman kulugaz altzuen oso egize da. Orduen hobeto da, azkeniko momentuen erosi. Hori da. Batxakin detxuin laster zarrotungo dala. 3etan, ez da? 3 txertxe bueltan. Gero, etxaz horretik, pasa hartutik zuzer erosten. Eso es. Eskerrik asko, Iban. Ekilikoa. Eskerrik asko, Iban. Geugaz egotiarren gaurkuen be. Beste batakot. Eskerrik asko... Honek esan da, eskerrik asko dala, Bermion. Eskerrik asko, zelako polemik jondan... Benetan? San Martineko horre... Zare sozelatan. Egize. San Martineko... Bai, jai batxordien... Eskerrik asko da, jende izaten ze... Didan... Eskerrik asko, betu, abri, Ze de Montre, bitu. Bitu, egun egatzen da, zeuser barrize. Egize da hori, eta neupe fijein nahien. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iban. Eskerrik asko gaur gu entzuten, gu aguantaten egon zarien dan hori, eta zelan ez, eskerrik asko hau dana posible einzuien dan hori. Amendaku Ane, Gatom eta Witsi beran estudizotik,
Sauronen dorrien. Sauron, no zelan da? Sauronen dorrien. Sauronen dorrien. Eta zeu da neu. Eta zeu da neu. Ostriz. Urrengo arte, zer esango txuti, jarraitzu itxuki irratiako sare sozialak, eta balazter egongo garala elkar, eta espagaren ikusten, urte barrion, datorren urtera arte. Ez? Bueno, datorren urte arte, da ondoin. Ondoin. Agur. Batzutan ez daukat iritzirik, galdutan nago baina bizirik, diot nik. Batzutan asko ez omen daski, dena eman duenak badaki, zergatik. Nere izena azten dut, ta munduak berria ematen du, nik baditu mila motibo. Ta bada etor negarra, zure begiak zilarra, den aldatzen begiratzen dute, egal egiten aztu dutenek, ia denek.